Kaixo, hemen gaude berrize. Gaur behatzigarren eguna, tristea, lainotua, euritsua, eta bueno, hemen gure irtera honetan, pentsarreko moduko txiki bat monta dugu, gure azken esplikazioak emateko. Bueno, nahiz da euria egin, gure bartuloak hemen azkeu, hau jantzi, eta bueno, ilusioa hondiz, azken eguna martxa jartzea. Gaur boluetatik ateako behar, eta telegrafitara iristeko asmotan. Gaurkoa egin behatze egun, 8 egun solagarri pasa ditu mendietan barrena, gora eta bera, eta gaurkoa ere ona izatea espero. Azkenean bi helburukin etorri ginen hona, bat zan Kantabrikoa zeharkatu, eta bueno, ia lortu dugu eta gure abentura hori betetzera goazela esango genuke, eta bestaldetik aldarrikapena egitea etorri ginen Maria Urdinaren laguntza emanez, eta bueno, hor bestaldean lan handia egin duen pertsona taldea bat dago, horreko azkenin egin duena eguneroko argazkiak eta bideoak hartu eta horrea bialdu, eta horko pertsona edo talde horrek lan pila bat egin du, hau dana zuen esku ipintzeko eta zuela gure moduan gure imagenakin disfrutatzeko. Hemen gaur bukako dugu gure azken egunotan, baina bueno, naiz eta Kantabriko urdina bukatu gure berri izango duzue. Eta bueno, gaur gure bederatzigarren aldarrikapena izango da, gizartearen parte naiz. Honek esan nahi du, deno garela berdinak, deno garela desberdinak, eta aldi berean denok gizartearen parte gara. Honek esan nahi du, elkar onartuz eta elkar lagunduz, gizarte bat lortu behar dugula, hau da, alkare oztoporik ipini gabe gizarte egoki baten bizi. Gizarte egoki bat zer da? Gure hasieratik izan genuen bezala gure jolaslekuak, gure herriak, gure hiriak egokitu batiz bat behar berezia dituzten pertsona hauentzako eta berauei bizitza erraztea. Zeren berauei bizitza errazten badiogu eta gurekin elkar bizitza dun bat ematen badiogu, denok bizitza hobe bat izango dugu. Beraz, hasieran eta beti esatetan bezala, guztien gainetik, gora Marea Urdina, aupa zuek eta deno gara urdin!